euskara ikasteak lekoaletan hobeto bizitzeko aukera ematen dit. Tอนนี้ฉันมาอยู่เลโกเลตาได้3 ปีแล้วก็ฉันก็เริ่มเรียนภาษาบักแล้วก็เว้ากับหมู่ก็เข้าใจแน่เจ้าของก็เข้าใจเขาแน่อันนี้ก็คือข้อดี Eta lagundu dit, asko lagundu dit, esan irakasle aldetik, eta baita ere, beste persona batzukin topatu naiz, eta mintzat praktika egin dugu, eta ondo, benetan. Ni hemengoa naiz, ni baino ez nekien euskeraz. Hemengo hizkuntza euskera denez, orduan ikastea erabaki nuen. Eta oso pozik nago, jendeari ulertzeko eta hitz egiteko. Nire seme-alabak badakite euskeraz. Nik lehen ez nukan denborarik, orain ja denbora daukat eta ja urte honetan 3. da. Pizkanaka banoa. Euskara ikastea esperientzia ona izan da, baina hasieran gogorra zen, baina dibertigarria izan da, eta orain ja martxan nago eta euskara ikasteko gogoz. Animeu-vos a aprendre euskera, és fàcil, us anirà bé per integrar-vos i no us arrepentireu. Som-hi!